Osgarren domekia ospatzen dugu. Garizuman amaitzea goaz, eta datorren astean aste santuko ospakizunak eukiko dugu, baina eukitzerakoan konturatzen gara geube basamortuan gagozela. Eta basamortuan zehar ibili behar garela. Jangoikoa gure ondoan dago, eta dana barri egitera doala. Baina ala eta guztiz ere kostaten jaku hau onartzea, hau bizitzea, gure juntasuna, gure basamortuen erdian gagozanien, pentsatzen dugu hau ez deko irten biderik. Ba Israeleko herriari gertoiako moduan, destierroan. Baina, gero ikusi bera handikiro jokatu dagoela gure jaunak, eta gure aurrera doala. Jaunaren zionen zori aldatu emanean ametzen, belez gengozan. Parrez bete jakun orduan haua poso juz line, nez eta juntasun bizian egon, dana egiten dau jangoikoa. Kristo gure alde egiten dau bizitza, gure alde emoten dau bere bizitza. Eta dano, gagoz, deitxute, jangoikoaren barri hona zabaltzaileak izateko. Baina horretarako kontutan hartu behar dugu pekatua dagoala gure eguneroko bizitzetan. Ezin dugu pentseu dana pekatua dela, legamaizuak pentsauen moduan, baina dana biztiena, edo ez dala ezer, ez dala pekatu, ez dagoela pekaturik. Jesusek esaten zo, pekatu bari basao eze, bota zuen lehenengo harrile. Eta besteari esaten zo, soaz eta ez egin barriro pekaturik. Jesusen errukitasuna egiten dau benetan jangoikoak esaten duzkun moduan gure eta barkatu gure zorrak gure zordunei barkatzen dautzegun esker. Geube barkatzaileak izan behar gara. Jainko gure jauna, zure semeak bere bizia emoteraino maite izan eban mundua, eizu geuk ere maitasun bera izan daigula beti. Garizumaren amaieran triste egon gehin kaitekez, galduta, edo jangoikoaren laguntza, jangoikoaren eskerra. Gure konbertsio bilbidean aurrera egiteko behar dugu, elikagaia dela, jakin behar dugu. Konbertsioa ez da triste edo ilun dan zerbait, harimaz bete behar gaituen zerbait da. Gero eta kontsienteago izan gaitezan, Kristoren maitatasunaz, Kristo gurekin bizitzera eta gure alde entregetera garamatzaz. Gurutze hile eta hile arte, hartu eban Kristo. Ez dago basamorturik urteteko salvaziorako biderik, eguneroko ditugun bide gurutzetatik pasaten ez danik. Eta horiek eroaten eta beste batzuek eroaten ikasi behar dugunik. Eguzu jainkoa guztiduna, eta egizu sakrifizionek garbitu gaizela kristau sinesmenez argitu gaituzunok. Oparien gaineko otoitzonetan jaunari eskaintzak eskaintzen, entzundi ezagula eskatzen dinogu. Edik edezala bere biziotza gure bizitzetara. Eskatzen deutzagunean gure burua eraikitzaile bihurtea besterik ez dugu egiten. Jangoikoak daki zer irrikatzen dugun, eta saiatzen da erakusten zein bideri deitzen deutzagun batzuetan ez baita guk hasiera uste genduna. Otoitzak aipatzen dauen sakrifizio odolbako hori da, Kristoen heriotzaren eta berpizkuneren memoriala. Jangoikoaren semeak eta alabak ditsuak izateko bide degiten dizku. Bideo horretan dator, arazketa bateok pekatuen barkamena, eta Kristoren irakapenaren argitapena dakaz. Bateoren egunean esan eskuden moduan. Kristo datan baitasunean adizkitu izan dan gizaderen maizu eta eredu. Zu jauna, garizumako basamortuan bidez urtera barriaren bidea zabaltzen dutza zuen eitzari. Bihotz, damutu eta humilduz mendizantura heltzean, biztu da egun geugan itunaren berri izateko bokazioa. Zure izena bedeinkatu, zure hitzantzun eta zure miragarriak posez ikustera deitu izan dan herri izateko bokazioa. Garizumako bosgarren prefazioa urterako bide garizumako basamortuan. Garizumako prefazio hau ez da berez domekakoa, baina otoitz sakon ondia deko, eta horrezegatik udot zuekaz partekatu. Baina naiz eta domeko honetan neukaz dut erabili mesan. Garizuma ibilbide personal zein komunitario gisa orkesten duzku. Bakotxak bere bidea egiten dau,
baina Eliza osoagaz batera egiten da. Karismako exodo honek gure bizitzan dagozan basamortuak aretatik urteteko eginak dagozala ohartzera garamatza. Mendian goigoian jankoagazko topagunean itun zaharra goratzen duzku. Goikoaren semeak izateko deia bebai. Unan beste kristo batzuk izateko jaso dugun deia kontzientiaz bizten saiatzen gara. Horretarako jaunaren izena bedeinkatzen dugu gure berbiagaz eta gure ekintzekin. Horretarako jangoikoaren berbia entzun dugu, bihotza urkuteko eta gure bizitza kristoren berbien isla egiteko euskagarri izateko dei egiten deuskuna. Jainkoa guztiduna, eizu orain kristoren gorputz odolekin bat egin dugun eskero, haren gorputzeko atal izan gaitezela beti. Eukaristia amaitzan jangoikoari eskatzen dutzagu, kristoren kideen artean konta diezagula beti, eta hori ez da inoiz gertatuko, kontzientzia izan behar dugun garazoa zera dan. Gure jarrakerarekin, gure pentsamentorekin, kristoren gorputzoretatik aldetzen garan aldiak. Gure hautatua benetako fedunak garala nabaritzea. Ospatuta jaso dugunak eraldatu egin gaitxoala. Garizomaren deia da, Eliza dan kristoren gorputzaren zati garala, eta mundura eroatea deitxuak garala ohartzeko. Berenkatu egizu jauna, zure errukia itxarten dagoan zure herria. Eta moen zu bihotz zabalez, zuk argiturik eskatzen dagoana. Jangoikoak astezorako ematen duzkun bedeinkapen jangoikoaren herri osoaren txada. Gurekin dagoan jangoikoaren errukiaz konsiente izan gaitezan eta guk, aita bezain errukigarroak izan behar dugula. Jaikin, dezagun jangoikoari eskatzen dutzagula errukia, eskuzabaltasunez onarteko eta horren eragile izateko. Propos hona izango litzateke aste honetakoa, batetik errukiaren bozera maileak izatea, baina baita errukiaren hartzaileak, sakramentuen bidez, eta gero mundura eroan aste hona izan.